Vale, eta zuzeneko hasi da berriro, oso ondo. Hemen zuzeneko arazoak. Bai, jarraituko dugu lehen moduan eta listo. Izango dira zuzeneko ezberdinak, bueno. Informala, iruren kontra eta dago. Bale, itxaron. Kaskurre kenduko dugu. Vale. Orduan bidali alba duzue kaptura bat. Gitarra agian bidali Twitterren. Mezu zuzen moduan kaptura hori jartzeko nire zenbakin hori non dagoen agien horrela zehose egin dezake. Baina bueno, zuzeneko arazoak sentitzen dut dena berriro zero diratzea. Okerrago izan ziteke. Izango da pur bat kaotikoa. Vale, mi esker. Vale, jarraituko dugu. Mi esker ere zuzenekoa ikusten zaudeten guztioi. Zuzenekoa galdu dugunean hor jabetzen duzu ere lehen da biziko aldiz, mi esker zuen pazientziagatik eta gauza guzti horiek. Egi esateko ezin dut ikusi zenbat pertsona zaudeten ikusten, baina norbait etxaten jarri halko balu eskertuko nuke. Rex nirekin flipatuko du. Eren rejole. Vale. Batzutan egertatzen zaiz zuzenekoak ez dituk moztea eta bat. Bai, urrengoan agian prestatuko dugu zuzenekoa hobeto edo egin aurretik itxengo dugu eta listo. Marcado. Bueno, mi esker gitarra hemen, gauzak zuzenekoan parte hartzagatik eta bar, naiz eta, zura horte zentzu. Horrengoan presatuko dugu agian, hobeto. Vale, de rato hori izan da burua cagada.
Vale, joan naiz apur bat. Beharko gara berrio potentzia hartzen. Bueno, parece du berriz ere. Ni estratega, izango naiz ni estratega. Bueno, a ver, normal da buscarren nivelan ahora. Vale. Ba, rebantxa jokatuko dugu, Neo Tokio. Vale. Ai, bai, ateako naiz, bapaten zaitu ikusi. Bueno. Vivir en kontra. Ea zer topatzen dugun eta bat. Baina, txatan idazteko zein tekla eman beharko nioke. Ai. Hemen gaude Son Gokuren taldekideak. Vale, frenazo ikaragarria.
Bueno, garrantzitzen ni baratza da. Eta FA kanalean. Rocket League FA asko. Ni hemen buelta ganabil, dakiteki esateko zena gana egiten. Badoa barrura, Perfecto. Bazen dugu. Wow. Gol parega, bandera eta gola. Efecto la gusti. Zutoin eta barrura. Bueno, horraz nire makaluneak ez dira inabetean edatzen. Bueno. Ez dakit eldik eta moduan balio duen, ez? Vale, txarto, kaka. Sakurraren putxa madarikatua. Fardelontzia. Eta sinonimo gehiagorik orain, ez da ikizkiriko. Tita. Hemen gure Oliveraton edo agian Marlender. Gol baterea, ia usteko gai garen. Perfecto.
Hemen ez ustekoak ere garratik dira. Estrategia txango ditu. Pim-pam, truburu. A ver. Hacen aurrera. Eta seigarrena. Loli, karagarria. Listo. Perfecto. Media punta. Zer da aumento de categoría Rocket Pat hori edo hori? Vale, hori gero irekiko dugu, ez daki zer den. Listo. Goleak 6, ni asistentzat, eta listo. Ba, dirudi ez dutela nahi. Bueno, gaurrengo partidaren zain. Berrogeita rau pingaren hori ona da, txarra da edo zerra da. Vale. Pim pam, errasti taki. Bueno, entzat partibak ez dira luzea. Dos personas, lo partido normalak diren, nabait ezateko dago. Wow. Abiadura bizian Rocket League. Vayan aurrera. Vayan aurrera.
hemen presioa esartzen. Barkaz, bueno, ez barkaz, ni hemen hasi berriara. Bum! Kapot! Ez daki zintek ladiren jateko sorri eta gauza horiek, gura zinmatez. Porteria aurrean eta sekulako kalea egin dut. Besta aldera. Acá. Pues no sé, Raskin, azkenengo bi partidak eta moztuko du ja zuzenekoa. 10 minutu eta listo, horrela zazpiak eta laurdenetan, izan ditugun arazoekin eta abar, bueno. Vale, perfecto. Listo.
Wow. Hemengo errazkin aritzak aduriz modukoa da. Hartzen dituen baloi guztiak adia txikian barrura. Beste aldera. Acá. Acá. Vale. Ni golpeatu naiz baloia ateratzen eta ni ate barratu dut. Gelditu dut bat. Wow. Orain Benji Price moduan sentitzen naiz. Eragarrik, pim pam, truku. Barrura. Bat. Eden ez heltzen. Espera, eta da. Bueno, partida parekatuago. Kaka. Bibi.
going to need a tune-up after that. Bueno, Laguna, kurrengo izango da azkenengo partidua. Noski, rebantzan izango dugulako. Dut horrela izango dela bukaera polita. Utopia kolizioan gainera. Nire zelai gogokaenean, ez dut inizko gatu. Zelaia polita da. Bat, Gaztotza errazkin bat, beste taldeak. Iepa! Txururun, hemen dira gola. Fede dun joan nahi zor, eta gola. Bueno, nire ustuz ja jokonetatik erretiratu nahitekela. Bueno, jokaldia atera. Eta gole gardu dugu berriro. Ni panaiz hor, oioia. Gola. Perfecto. Gola hauek izan dira oso errezi egia. Iha.
errazkiren hirugarren. Lehiatuago dagoela aitortu gara dago. Bosgarrena. Hendi denbora nahiko txaita da. Jo bila joan da. Eta joak jekutzi. Ja, claro, eurak bi baten kontra, ez. Eta bentsatu ere. Bestaldera joan behar garela. Bostala. Osan Zarraski, ia bigarren gola, seigarrena, eta bantaia bi goleta lortu ganezaken bat. Eta segundo bi gol. Señales de balesta da. Ez dugu, ez biztekorik nahi, beraz, bueno. Ez biztekorik nahi, eta ez biztekoak izan ditugu. Ya colores jantzia. Bueno, eta txortzegon. Mila esker errazki nirekin jogatzeagatik, mila esker zuzenekoan zaudeten pertsona guztioi, Purgitar, errazkin eta bertan zaudeten guztioi. Placer bat izan da zuekin jokatzea. Eta joan garana. Eta, bueno, urrengoan zehatuko gara gauzak asko zero beto egiten. Sentitzen du sortu diren gauza. Bueno, zuzeneko gauzatxo, nola zango nuke. Zuzeneko arazoen gatik, pazientzia izan duzuelako, eta horrengoan gehiago, agur.